Kultura sailburu ordearen agerraldia Lander Martínez Hierro Elkarrekin Podemos taldearen legebiltzarkideak egindako eskaerari jarraituz, batzordeak eskatuta azalpenak emateko gidoiak sortzeko laguntzen 2016ko deialdiaren ebazpenari buruz. Horretarako, hemen Josa Muñoz, Kultura, Gazteria eta Kirol sailburu orka. Jo, beti jartzen da, Gazteria. Bueno, kultura bakarrik. Beti aurreko hori izan da, irakurriko papeli, bale, kultura sailburu horrea bakarrik, eta mudena otalora, otaola bio. Otalora, bai, ez que lorritxo kontu, bai. Bueno, Elkarrekin Podemos taldea, Lander Martínez Hierro jauna, zurea daitza. Vale, eskerrik asko batzordeburu anderea, sailburu orde jauna, eskerrik asko tortxagatik. Bueno, pues como sabe, el motivo de la comparecencia es solicitar explicaciones sobre la resolución de la convocatoria de 2017 de ayudas a la creación de guión. En esta resolución, la Comisión Técnica Asesora decidió no otorgar una de las ayudas, dejándola desierta, y no cumplió con el criterio de paridad en lo que se refiere a la adjudicación de las mismas, tal y como estipulan las bases de la propia convocatoria. En lo que se refiere a las bases de la convocatoria, también nos gustaría conocer sus explicaciones por el hecho de que solo se haya concedido una ayuda a guión en euskera, cuando las bases establecen que deben ser 3 a proyectos en castellano y 3 en euskera. El punto 2 del artículo 23 señala que cuando no se concedieran las ayudas establecidas para uno de los idiomas, por razón de falta de solicitudes o por incumplimiento de requisitos, se incrementará el número de ayudas correspondientes al otro idioma, respetando en todo caso el número total de ayudas. Sabe también que esta decisión provocó una reacción por parte de la Asociación de Guionistas de Euskal Herria, Euskal Gileak. Reacción comprensible, en nuestra opinión, habida cuenta de la evolución que ha tenido esta convocatoria de ayudas a la creación de guiones, llegando a estar en peligro ante la pretensión del Departamento de Cultura directamente de eliminarlas. Resulta llamativo también que en la resolución de la convocatoria de 2017 una de las ayudas haya quedado desierta, especialmente porque contraviene el propio espíritu de la convocatoria, que en el artículo 23.3 especifica que en todo caso y siempre que la aplicación de lo establecido en el artículo 24.2 lo permita, se garantizará que por lo menos 3 de los proyectos subvencionados sean proyectos realizados por mujeres. Es decir, aunque no estuviéramos ante un caso impugnable jurídicamente, lo estamos ante una serie de decisiones que contravienen el espíritu de las propias ayudas, tanto en la cuestión idiomática como en la cuestión de la paridad. Defender la existencia, mantenimiento y fortalecimiento de la ayuda a la creación de guiones significa apostar por el sector audiovisual, puesto que el guión es la base de todo proyecto. Si en cualquier sector hablamos de apostar por el I+D+I, esto en el sector audiovisual implica apoyar el guión, que es el I+D de cualquier proyecto que pretenda acabar convertido en película o en serie. Y no es algo baladí, pues podemos tomar como ejemplo los ratios aplicados en otros países de cinematografías más consolidadas. Cinematografías de éxito demostrado dentro y fuera de sus fronteras apuestan decididamente por apoyar el I+D dentro de sus industrias culturales. Tal sería el caso de los Estados Unidos, cuyo ratio de desarrollo es de 10:1. Por cada película que se produce se han desarrollado 10 historias y los creadores además han cobrado por ello. Alemania es otro ejemplo. Se concedían ayudas a la producción a 45 películas. En cambio, solo se apoyaban a 40 guiones. Se decidió subvencionar 40 películas y con el dinero de las 5 producciones que se dejaron de hacer se pudo invertir en la escritura de 80 guiones más. Es decir, un total de 120 guiones, un ratio de 3:1. La cinematografía alemana es una de las de mayor proyección, que mayor proyección tiene y de mayor éxito, que mayor éxito está teniendo a nivel europeo. Los informes constatan la eficacia de las ayudas estatales a la escritura y al desarrollo de guiones. El problema radica en la concepción misma del modelo de financiación. Históricamente se apoya un número considerablemente mayor de proyectos en fase de producción que en la de escritura o de desarrollo, por lo que se podría decir que se sigue un modelo de pirámide invertida. El guión es la base de todo proyecto. Usted aludía recientemente a esto que ha ocurrido como un síntoma, precisamente en un momento en el que el cine vasco tiene más presencia
y no solo por el hecho de la repercusión de sus producciones, sino por el número de profesionales que participa en proyectos tanto vascos como de ámbito estatal o internacional. Desde la Administración pretende apoyarse un modelo que no permite tener una base sólida de proyectos en lugar de reforzar la base creativa del mismo. En cualquier otro sector sería impensable emprender un negocio sin haber trazado previamente un plan de viabilidad. Entendemos que en la industria cinematográfica estos patrones no tienen por qué ser diferentes. Si vemos, por ejemplo, lo concerniente a las ayudas del Gobierno vasco, los productores vetan la participación de representantes del ámbito universitario en las ayudas a producción, alegando su falta de conocimiento del mundo profesional. Pero, en cambio, eso mismo no se aplica a la presunción de conocimiento a la hora de valorar y calificar un guión. La orden de ayudas a guión establece en el artículo 24.3 que quedarán descartados y no podrán incluirse en el proceso de selección aquellos proyectos que no obtengan al menos un 60% de puntos del baremo de valoración establecido. El baremo es del 50% en ayudas a desarrollo. Por tanto, hablamos de menor flexibilidad a la hora de establecer un baremo de corte en lo concerniente a guión, pero no se aplica cuando se trata de otro tipo de ayudas. Además, las ayudas a guión están armonizadas junto a las de creación musical y teatral, a pesar de tener una idiosincrasia propia, con unas características que tal vez requieran un tratamiento diferente. Lo ocurrido este año es tal vez más síntoma de eso que un problema de calidad, como entendíamos que se insinuaba por parte de usted, del viceconsejero. Y no debemos obviar que las ayudas a guión es la única posibilidad de que se visibilicen o puedan tener recorrido comercial los guiones que no tengan el respaldo previo de una productora y que reflejan el punto de vista de las y los autores más allá de las imposiciones propias del mercado. Entonces, hoy nos gustaría que explicara si esta resolución cuenta con todas las garantías jurídicas, así como las razones que han llevado a dejar desierta esa ayuda en la categoría mencionada y conceder ayuda a un solo guión en euskera. Eskerrik asko. Eskerrik asko Martínez jauna, beraz, Muñoz jauna, zurea da hitza orain. Eskerrik asko, Batzordeburu Anderea, eskerrik asko biltzarkideok eta bereziki Elkarrekin Podemoseko biltzarkidei eman digutelako aukera gioigintza hitz egiteko eta gure posizioa hemen argitzeko. Bueno, espero dut nire esplikazioan planteatu dituzun kezkak argitu alizatea. Konforme nago esan dezun gauza askorekin, baina nik uste ikuspegi desberdina daukagula hori gauzatzeko moduarekin. Hasteko, zergatik lagundu behar da gidoigintza. Egia da, gidoi on batekin egin daitekela filmen txar bat, baina oso nekez egingo da film on bat gidoi txar batekin. Beraz, gidoia fundamentala da gidoi pelikula honak egin alizateko. Baina bestalde batetik egia da, gidioia dela gure sisteman eta gure industrian katebegi aulena. Nik uste horrek esplikazio asko ditula, orain arteko urtetan, hori aldatzen nahi da, baina orain artean hasierako prozesua nola dan, eta oraindik produktoreak finanziazioa lortu gabe daukatenean, hori esaten zen oso merke lortu beharreko produkto bat. Eta hori izan da tradizionalki problema oso serio bat. Eta askotan gainera, produktorek ere erabili izan dut argumentu hori, nola laguntza jaso balin badezu, zure lana ordainduta dago, edo neurri batean behintzat ordainduta dago, eta hortik aurrea produktoreak jaso zezaken dirua erabiltzen zuen beste gauza batzutarako. Hortik dator, esatearena, pelikula baten garapena importantea da, eta garapen hortan importanteena gidoigintzaren lana da, eta hori ez bakarrik, ez dugu utziko zuen irizpidearen arabera, hori arautu egingo dugu, eta jarriko dugu minimo bat, jasotzen dezuen diruaren 45% gastatu garezu gidoiarekin, gidoigintzan eta gidoilariekin. Hori, oinarri bezala, nik uste importantea dela. Egonda, ulerpen modu bat, ez, katearena. Esaten genuen kate begi haula dela, produzio kate guztian, eta kontuan hartu behar dugu, gero eta gutxiago, ez da inoiz horra izan, baina horrela jokatu izan da, gure sisteman edo gure industrian, eta gero eta nabarmenagoa da, hori ezinezkoa dela. Gidoia entregatu eta kitxo da formula bat ezin dena gehiago mantendu ez defenditu. Eta garapenean, behin eta berriz gidoia idatzi egin behar da, ukitu egin behar da, ez bakarrik mejoratu egin behar dalako. Osea, gidoi batek, bazpare argitzearren, baina gidoi bat sekula, ez dakit sekula, baina ia inoiz ez da behin idatzita aurrera ateratzen. Gutxinez, 3 redakzio izaten ditu, eta
15 eta 12 redakzio ere askotan izaten ditu. Hori berez, gioiak behin eta berriz behar dulako alako lan izugarri bat. Eta gainera, are gehiago orain, ze koproduziotan sartzen ari gera, eta merkatuak gero eta komplikatuagoa dira, eta gainera gero eta plataforma gehiagotan mugitzen zera. Orrun, lortzen balin badezu produktore bat, edo lortzen balin badezu gero, ez dakize aktore, edo mugitu behar dezu, ez dakize komunidade autonomotan eskatzen dizute lokalizazio batan egotea, etengabe, pelikularen proiektuaren garapenak eskatzen dizu gioiari buelta bat ematea. Eta hori ezin du egin produktoreak, gioigileak egin behar du, tarako badaude lege batzuk defenditzen dutenak bere jabetza, eta gaina egin behar du pagatuta, egin behar du hori egoki ordainduta. Eta horregatik, esaten genuen, garapena da hemen klabea, pelikula baten prozesu guzti hortan, gidoigintzaren lana ziurtatuta egon dadin. Hor, eta hori adierazten zenun zure planteamentuan, piramide inbertidua esaten zenunien, egia da orain urteetan egon diran laguntzak, sortu duten mekanismo bat izaten zen, gioi bat badaukagu, edo produktorea pagatu du, merke, edo proiektu horren diru publikoak pagatu du, eta gero ja, zuzenian, jotzen zian, produzio laguntzetara. Ez niri bakarrik, ni giogile izan ez, niri bakarrik ez, beste askori ere gertatu zaie, esatea, ematen dizut aurrerapen bat, eta ateratzen balin bada laguntza bat IKAan edo Eusko Jaurlaritzan, osatuko dizut ordainketa. Horrek esan nahi du, lehenengo redakzio egin, eta hurrengo gunean fotokopiatzen nahi zialaia IKAara edo Eusko Jaurlaritzara etortzeko. Hori urtetan horrela funtzionatu izan duen gauza bada, eta horrek ez du funtzionatzen. Horrek piramide invertido badakar, eta gainera horrek ez dio ematen gioiali aldatzeko, mejoratzeko, hobetzeko prozesua. Eta egiten daia produzio prozesuan sartuta zaudenean. Askoz garestiagoa da, askoz gutxiago hobetzen da, askoz gutxiago lantzen da. Hori aldatzen nahi da, industria bera ere heltzen nahi dalako eta aldatzen nahi dalako. Baina hori aldatu arazteko neurriak ere jarri behar genitun. Eta hortik dator gure insistentzia esatekoa garapenean jarri behar dugu indar nagusia. Katearen ejemploarekin segituz, nolabait ere kate begi haula izanagatik eta babestu egin behar dugu gioia, ze gioiaren oinarria, gioia da guztiaren oinarria, eta oinarri hori lokatza balin bada eroringo zeizu, behar dezu harria eta behar dezu gauza oso sendo bat, eta hortan erabat konforme nago zurekin. Problema ikusten genuen problemetako bazan, askotan, kate begi hori etzegola kate bat lotuta. Numeroak oso zailak dira ematen. Oso zailak dira ematen alde batetik. Zuk jaso dezulako laguntza bat, eta zure proiektua deitzen da Lander, eta gero pelikula izatera iristen da, eta deitzen da Martinez. Orduan, oso zaila da trazabilitate hori zehatzea. Eta gero gainera, pelikula baten idatzi eta gero pelikula bihurtzerainoko bidea luzea izan litekelako, izan dezake 3 urte, edo 5, edo 6 urte. Beraz, zaila da hor estadistika bat ateratzen, baina ikusten genuen nekez etzala behar bezala engantzatzen gure industriaren sistemarekin. Eta horregatik, kuestionatu genuen, esan genuen, ikusita ez dula laguntzen kate hori indartzen. Kate horren barruan gioigintzaren lana indartzen, zergatik segitu behar dugu formula hontan. Ze gioi bat ez da pieza kreatibo bat, ez da musika bat bezala, edo poema liburu bat bezala, edo berez autonomia badaukana. Gioi bat da lan dokumentu bat, pelikula bat egiteko. Eta lan dokumentu aldagarri badanez aldatuko da behin eta berriz. Baina zentzua dauka baldin eta pelikula bat egitera iristen balin bada. Gioigintza, gioia ez da produktu bat, gioia da proiektu baten oinarria. Orduan, eta horrez nago konforme zurekin. Esaten zenuenean, diru laguntzak lotzea produzioarekin, edo lotzea produktore baten interesarekin, merkatuaren menpeko jartzen dula, dudarik gabe. Ez merkatua zertan itzin beharko genuke. Ze gure pelikulak, Euskal Herrian egiten diran pelikulak, merkatuaren ikuspegitik, ikuspegi gutxik ekonomikotik, ez dilateke bat berare ateako. Dira, zine d'autor detzen den hori, 80% behintzat. Orduan, proiektu horietan badago merkatu bat, badago produktore bat, badago publiko bat, badago pelikula bat, iristen dena aretoetara. Hori da kate hori egin behar du. Gero, nola egiten dugun, diru laguntza publikoetatik, politika publikoetatik, merkatua ez dadin utzik izan merkatu gordina eta gorria, izan dadila merkatu zabalago bat, nun baitare zine d'autor edo zine experimentalak edo bestelako zineak aukera izango duten, hori da egin beharko dugun gauza bat. Baina gioia beti engantzatu behar dugu proiektu audiovisual bat egitearen kezkarekin eta helburuarekin. Eta horregatik, esaten genuen, hori insistitu behar dugu, engantzatu egin behar dira pelikulak proiektu batekin, eta hor bai, ikusten balin badegu, ez dirala 100% iristen, ez bakarrik onargarria da, logikoa da, eta gaina hortarako egiten dira laguntzeri garapenean. Ez ditezen danak produziora iritsi.
iritsi ditezela produziora, benetan produziora iristeko moduan daudenak, eta beste asko geldituko dira bidean. Baina bide hortan, guionistak izan du aukera, behin, bitan, hirutan idazteko, eta gainea harremanetan egonda produktore batekin, eta segurazki harremanetan egonda zuzendari batekin. Hor, inkluso bere trebakuntzarako edo bere ikasketarako, bat, kobratua izango da lan hori, eta bi, hortik aterako ditun ikasketak nolabait, hortik aterako duen eskarmentua askoz aberatsagoa eta askoz interesgarriagoa izango da. Beraz, beti lotu behar dugu gioia bere proiektuarekin, pelikula baten proiektuarekin. Eta hori guretzako importantea da. Ez dakit hemen aipatzekoa da, baina hor ikusten zerbait badaukala, zer ikusirik ere badaukala. Gure zinemagintzak industria txikia dauka, eta oso da industria bat autoreen, alegia, realizadoreen inguruan antolatua. Gure pelikula gehiena dira zuzendari baten asmoa, horietako batzuk eskatzen diote laguntza gidoigile bati, baina bere proiektuak izaten dira. Eta askotan oso vinkulazio estua daukate, oso handia produktorarekin. Produktorak askotan, ez danak orain, hori aldatzen nahi da, baina askotan sortu izan dira pelikulak egiteko gogoa zeukan jende baten inguruan. Beraz, egiten dituzte produktora hortako kreatiboen pelikulak. Eta horrek oroar, problemak sortzen dizkie, gidoigile independientei nolabait esan, ez dagoelako halako eskari bat, ez dagoelako beharko lukeen aidina eskaria gure sistemaren barruan. Ze jendeak egiten ditu bere pelikulak, laguntzarekin ala ez. Horrek, gero, nik uste importantea dela gerorako, horrek esan nahi du gidoigintzatik bizializateko muitu berrezula Euskal Zinearen kontestuan, baina baita ere Espainiako zinearen kontestuan eta Europako zinearen kontestuan. Eta beraz gauzak gero eta, zailagoak gertatuko dira zentzu hortan. Hori gero insistituko dugu hortan. Hori da zergatik apoiatu behar dugun, baina kezkan ondi dator, kate begi hori aurra dalako, kate begi hori ez dalako katearekin lotzen, eta ikusten genolako laguntza horiek ez ziala gertatzen gero pelikulak egiteko lagungarri. Orduan, gioi bat egiteko aukera izatea, nolabait zati batean pagatua. Eta gero espalin badauka horrek iristeko modurik, zerbait ez gera ondo egiten ari. Itzein genuen hori gidoigileen elkarteekin, gidoigileen elkarteak defendituzun oso sutsu laguntza horien beharra, alde batetik, hori ulergarria da, alde batetik jendeak lanian egon dadin, guk izizitzen genuen importantea da jendea lanian egotea, baina lanian egon behar du zerbaitetarako, eta lan horrek iritsi behar du behar duen lekuetara. Gero proiektu azkenien atera edo ez atera berdin du, baina iritsi behar du behintzat produktoren mailetara. Alare, defenditzen zuten gidoigintzaren ehun horren, tejido horren bizitza aseguratzeko behar genula horrelako laguntzak mantendu, eta, hitzartu genuen, zenbait gauza. Mantenduko genula hori, jetxi egin genula dirua, markatu nahi genulako oso garbi, garapena zala guretzako momentu honetan klabe nagusia baita gidoigintzarako ere, baina mantenduko genituela, ez bakarri 2017an, baizik eta mantenduko ditugula baita hurrengo urteetan ere. Beraz, alde hortatik hori hitz egin zan, eta mantenduko ditugu laguntza horiek. Gertatzen da, laguntza horiek egiteko orduan, deialdia aldatu egin zala. Aldaketa horien artean, nik uste funtsezkoena izan zala, eta hori elkarteak berak, eta askotan epaimaikide izan direnek esan da, anonimoak izan dira, itxuan nolabete esan. Orain arte presentatzen zidan, gioiak eta presentatzen zidan, gidoigilearen izena bizenarekin. Joan den urtean hasi ginen lehenengo aldiz, eta lehenengo deialdia da, gero esplikatuko dizuet hori nola aldatu den besteetan, baina lehenengo aldia nun zuk presentatzen dezun zure proiektua, eta zure proiektu hori inork ez daki gizonezkoa zean, emakumezkoa zean, ezaguna zean, hasi berria zean, inork ez daki zure berri. Hor ditu, baloratzen dira, bi gauza. Batetik, proiektuaren beraren kalidadea, eta bestalde batetik, viabilidadea, eginkortasuna, ez dakit, hor deitzen zaio berez, viabilidadea, interes publikoa eta difusioa. Nolabait horrek esaten duna da, zure gioia balin bada, 100.000 aqueos bajo los elefantes de Aníbal, ez. O Star Wars bost, igual ez. Osea, viabilidadea azkenean, edo pelikula mutu bat 8 ordutakoaz. Eske oso fascinantemente ona balin bada, kalidadeateako du, baina berez, viabilidadea etzaio ikusten. Horregatik dauka hor, hasieran konzeptu hori. Orduan, hoiebiekin, iritsi behar da maila batea, iritsi behar da minimo batea. Minimo hori izan 140. Eta behin horre iritsi horretuko, irikitzen dira, beste pleguak, eta hori ikusten dugu, zein dan. Badun edo ez duen ibilbiderik, ezaguna dan edo ez dan, emakumea dan ala ez dan, gaztea dan ala ez dan, euskaraz dan ala ez dan, hori ikusi dugu hasieratik, ze proiektu euskaraz dator, balin bada euskarazko proiektua.
hor hasten dira urrengo balorazioa. Baina horrea iritsi ez dianak, eta hori arauetan dago oso garbi idatzia, horrea iritsi ez dianak gelditzen dira bigarren paiketa o bigarren balorazio hortatik kanpo, ez dira baloratzen. Kalidadea jartzen dalako irizpide nagusi. Lehen esaten zenun, deialdiaren espirituan dagoela paredadea eta euskera sustatzearen borondatea. Bueno, nik uste alde bat dago, arauaren espirituan dago, gioiari bultzada ematea, gioi aliketa honenak ateratzea, paridadea lantzea eta euskarazko pelikulak indartzea eta kalidadea bermatzea. Eta nik uste hori, gero itzingo dugulako segurazki bin eta berez, hori dela irizpide oso funtsezko bat. Alegia, favor eskase ingo genioke, bai emakume gidoigilei eta bai gidoigile euskaldunei, kalidadearen kriterioan excepzio bat egingo bagenu. Esango bagenu, eskatzen dugu kalidade minimoa 40 izatea. Eta gaina join dugu, 45 jarri dugu orten, hori itzingo dugu gero. Minimoa 40 jartzea, salbuta euskaraz balin bada, salbuta gidoigilea emakume balin bada. Nik uste horrek kalte handia egiten diola, bai emakumearen errespetuari eta emakumea gidoigilea dela eta besteak gizonezkoa bezain meitzteko kalitatea daukatela frogatzeari eta euskaldunei baitare arrazoi berberagatik. Beraz, kalidadea ezin dugu negoziatu excepzio horiek egitearren. Hori guretzako oso funtsezko irizpidea da. Ze gertatu da orduan, presentatu diren horietatik 8 laguntza ematen dira gidoigintzarako eta 7 pasazuten langa hori, pasazuten minimo hori. Orduan, 7 horien artean, gelditu da euskarazko bat eman gabe, baina kalidade hori ez dutelako eman. Zer egin diteke gero, eta hori kriteriotan jartzen du, espalin badago hizkuntza batean nahikoa pasatzen da beste hizkuntza batea, baina danetan da behin langa hori, kalidadearen langa hori pasatu ondoren. Ez da inun esaten, eta gaina hori oso apropos jarrita dago, olako konpensazioak egiteko orduan, esaten dalako emakumei gutxinez 3 jasoko dituztela eta euskarazkoa gutxinez 4 izango dirala, ez da inun esaten hori kalidadearen kriterioari excepzio bat eginez egingo danik. Hori guretzako da asunto honen klabe nagusia. Esaten danean deialdiak dirala, pizkat esplikatzeko deialdia nola da, 8 laguntza dira. Eta kontatuko dizkizuet ja, datorren urteako prestatua ditugunak, baina oraindik itzin behar dugu, gidoigileen elkartekin esate baterako, hori izteko. Baina dira, 6, 13.000 eurotakoak eta 2, 10.100 kopurua dutenak. Lehenengoa da, 30 urte baino gehiagokoentzat, eta bestea da, 30 urte baino gazteagokoentzat. 6 dira 30 urtetik gorakoentzat, 2 30-tik berakoentzat. 8 proiektu horietatik, gutxinez 4, euskeraz, gutxinez 3 emakumezko gidoigileak. Izan liteke, ezagit, 5 gertatzea emakumeak. Izan liteke 5 gertatzea euskarazkoak. Ez du esaten maksimo hori denik, esaten minimo hori izango dela. Baina existitzen dut, minimoa hori izango da, behin plegoak iriki ditugunean, eta ikusi dugunean zein dan gio hori presentatzen duena. Alegia, kalidadearen langa pasatzen dan momentutik. Bueno, gertatzen da hori, eta horrek efektibamente sortzen du alako kezka handi bat, bai guregan, eta bai gidoigileen elkartearengan, logikoa da bezala. Guretzako, lehenengo gauza, oso gauza kaltegarria da, diru laguntza bat utzi gelditzea, eman gabe gelditzea. Zergatik, ze hori gertatzen bali mazegu, aurten eta datorren urtean, da urrengo urtean, haziendakoek esango digute zertakoa izate, diru hori eskatzen, gero emateko espalin bazeate gai. Edo, ze gertatzen da sektore horretan, espalin badu nahiko alturarik lortzen laguntza hori jasotzeko. Horun, kuestionamentu hori etzego interesatzen, ez gidoigilei eta ez guri publikoetatik. Hori garbi esan da. Horun, zer irakurri behar da hor. Hor bi aukera ikusten dituen ni nagusiago, bintzat hasieratik ikusi dituen bi aukera hori interpretatzeko orduan. Bat, esatea, bat kuestionatzea, ia izenak hasieratik jakin behar dian. Nik horri ez nioke biderik emango, ze hori eginda sektoreak eskatuta eta aholku, talde batzar horiek eskatuta, eta gainera uste bermatzen dula paridadea handiagoa jendearen artean horrea prestatzeko orduan. Jurintzetor. A ver. Ostres. Bueno, lehengo hori izan lehengo kalidatearena. Analizia zein da, bai. Bestea da esatea, komisioak, balorazio komisioa oso gaizto jokatu du, gogorregia izan da, exigentegia izan da, ez dakite zertaz ari diran. Hori problema endemiko bada. Gertatzen zaigu,
deialdi guztietan, ez da gertatzen bakarrik Euskadin, Espainian gertatzen da, Frantzian gertatzen da, eta nik uste sistema hori daukaten herri guztietan gertatzen dela. Oso zaila da komisio inapelable bat sortzea. Osea, jende guztiak rekonozituko diona autoridadea hori epaitzeko. Eta gaina zure proiektua kanpo gelditzen balin bada, normala da bezala sortzen zaizkizu kontrako erreakzio guztiak. Normala da. Baina hasieratik presentatzen da zen izango diran komisio hortako maikideak, eta beti dago epe bat, jendeak esateko, aizu, rekusatu iten dugu mai hori, ze ikusten dugu pertsona hori ez dela egokia, ez dela nahiko jakintzua, edo baditula interes pribatuak. Ez dakit. Baina kasu hontan, eta normalian, sekula etzaigu hori auzitan jartzen. Beraz guk aurrera jotzen dugu horrekin. Baina insistitzen dut gai hortan, ze importantea da formula hori. Espalin badugu jartzen komisio bat hori baloratzeko, eta komisio horri espalin badiogu aitortzen erabateko almena erabakiak hartzeko, beste bide bakarra da guk, gobernutik guk erabakitzea. Eta hori nik uste desastre badala. Lehenengo gauza, ez daukagulako alor guztietan behar adinako ezagutzarik. Alor batzuk gehiago zautzen dituzu, eta bestea gutxiago. Eta beste alde batetik, gure lanian ez degulako erabili behar gure irizpide personalak. Osea, distantzia hori jarri egin behar dugu, hain zuzen garantizatzeko ez dela gure iritzia hori inposatuko, baizik eta ezagutzen duten hirugarren zea baten erabakia izango dela. Eta gaina gu jasoko ditu dagoelako dudarik gabe presio politikoak, batzuk bultza ingo dutelako pelikula baten alde, eta beste batzuk mehatxo ingo dizutelako, esanaz, hori ez padezute ateatzen Jesukriston zute antolatuko dizut, baina guk presionablea gea oso. Eta komisio baten funtzioetako bada presioetatik kanpo egotea. Eta presioetatik kanpo egoteko modu bakarra da guk arduradun politikaren arduratik babestea beraien autonomia hori, eta esatea zuena intokablea da. Orduan, eozein presio etortzen zaigunean, eta maiz etortzen zaizkigu, gure erantzun posible bakarra da esatea, sentitzen dut ez dugu guk erabakitzen. Erabakitzen du komisio batek. Beraz, niri ez presiorik egin, alperek aizeata, nik ez daukat komisio hori presionatzerik. Horregatik ezin dugu komisio hori kuestionatu. Eta kuestionablea da, ze beti da balorazio bat oso personala. Badute jakintza, badute jakinduria, badakite zertaz aidian, badute ikuspegi tekniko bat, baina beti dago ikuspegi personal bat. Hori ez dakit ekidin diteken. Eta denok aigea ez gu bakarrik, eta asko hitziten dugu batzuk eta bestek nola mejoratu balorazio komisio horiek, baina ez dago errez. En todo caso, nik formula defenditu egiten dut. Ze iruditzen zait, garantia badala, gizarte guztiarentzat, garantia badala guk ez dugula horrea traspasatuko gure presio politikorik, eta beraz erabakiak hartuko dirala mai hortan. Berez, juridikoki, aholku talde hori konsultiboa da, aholku bat ematen du. Ze azkenian, mekanismo horrela darako, sinatu nik egiten dut, ejekutibora ni pasatzen dut. Baina guk justenatzen balin badugu, aholku talde horrek egin duna, auzitan jartzen dugu modeloa, batetik, eta bestalde batetik, gero juntzeite jendeari esatea, etorri zaite, horietako balorazio komisio batea, gero nik justenatzeko aukera balin badaukat. Nik uste hor modeloa defenditu egin behar dugula, dudarik gabe. Baina, hor badago kezka bat, eta gidoigile batzuk bintzat, eta elkarteak transmititu izan digu kezka hori balorazio komisioari buruz. Eta beste kezka bat, niri bintzat saltatu zidana zen, ze gertatzen da proiektuak itxuan entregatzen dianean. Zergatik, izen baten apoiori gabe, gelditu dira langortatik bera. Eta balorazio komisio horrek jakin bazekin laguntza bat eman gabe utziko zutela. Bazekiten, badakitelako nola funtzionatzen duen, eta gaina esan egin zitzaien. Aizue, bat, eman gabe ustera zoazte, bai, ez dugu ikusten langa hori pasatzeko beste proiekturik. Eta hor guk, errespetatu dugu batzorde horrek esan duena eta erabaki duena. Barkatu gehiazu pixka luzatzea, baina gioi bat berez irakurtzen zaila balin bada, gioi baten proiektua, alegia sinopsia eta tratamentua oso gaitza da idazten eta irakurtzen. 5 lerrotan kontatzea pelikula batek sortuko duen mundu hori guztia oso zaila da. Normalian, izen bat balin badago batzetik, nesta proiektua ez oso deigarria izan, edo ez oso rotundoa izan, oso borobila izan, badakit alakok egin dula, eta badakit arrakok azkenian eramango dula puntu hon batea, ezautzen dudalako bere ibilbidea, eta konfiantza hori ematen digulako. Baina itxuan entregatzen balin badezu, aulezia horiek askoz biluziago gelditzen dira. Eta biluzik oso gutxi pasatzen dute esamina, horretik jazten geha beste gauzen artean. Baina ez dago jantzirik hor, oso gordina da. Nola mejoratu diteke proiektu hori. Ze espalin baditue proiektuek pasa, jaurlaritzak jarritako balorazio komisio baten langa, okerrago ibiliko dira, zailago izango zaie pasatzea produktoreen langa, baldin eta iristen balin bazaie, iristen zaien bezala, 100 proiektu hilabetean.
eta ez dutelaik ezagutzen zein bialidun. Zailago izango zaie, eta are gehiago mutu behar balin badute Espainiako merkatuan edo Europako merkatuan. Beraz, langa gero eta zailagoa dagoenez, gero eta hobeto landua beharko du proiektu horrek. Kontuan hartzen balin badegu, proiektu hori idazten nahi zehala laguntza bat jasotzeko, alegia ez diozula ohandik izan, ez dezula izan normalian aukerarik denbora asko dedikatzeko horri. Kontuan izan da, gidoigile askok ez denak, beharrik, hori aldatzen nahi da, baina oso lanbide bakartia eta bakartua izan dela, bakarri lan egitekoarena, kontraste gutxirekin, askotan hasierako proiektu hori iristen da oso modu, prestatu dezun modu hortan. Behar duen rekorridoa gabe, eta segurazki izuk esaten zen arrazoiagatik, hor dagolako oinarria, eta hor dagolako industria baten oinarri sendoena, landu beharko genuke hasieratik proiektu hori modu fuerteago batean. Eta hortarako guk proposatzen diguna gidoigile elkarteri, ez daukat gaur handik formula itxita, baina aztertzen nahi geha, egingo genuke Zine Euskaditik eskainiko genioke trebakuntza formula bat gidoigaren proiektuari. Bueno, momentutxo bat hori esplikatzeko. Zine Euskadi da daukagun herramienta bat, eta Zine Euskadi lotzen gaitu Europako planekin, Europako plan mediarekin. Hor badago Surtzez deitzen den hildo bat gioiak sustatzeko. Eta horiek, guk, Euskadik badaukan antena media bat, Euskadin, jun beharrean Belgikara edo Frantzira edo zakinora ikastaro horiek egitera, etortzen dira irakasleez, konsultore horiek Euskadira eta hemen egiten dituzte saioak. Eta egiten dira gutxi gora bera 3 parametrotan, gidoigintza, nazioartekotzea eta proiektuaren garapena. Aurten jarriko dugu beste bat, marketinga eta finanziazioa eta lantzeko. Ez dira ikastaroak, dira kontrasteak, konsultore bat proiektuarekin. Eta uste badiazue, oantxe atea da, orain astebete, Zine Euskadiren serian, Zine Euskadiren blogian dago entrevista bat, Miguel Machalski dezen dan konsultore batekin. Argentino bada, Parisen bizidana, eta espezialista bat gauza hauetan. Eta atera ditut esaldi batzuk, esplikatzeko zer diran lan horiek, ez? Las asesorías de proyectos audiovisuales son encuentros donde el asesor y los autores indagamos juntos las motivaciones, los objetivos, los procesos creativos y las diferentes facetas de la película en su fase inicial, que es el guión. En principio, la propuesta está destinada a profesionales. Ez da eskola bat, ez da ikasteko leku bat, da profesionalei zuzentzen zaien bat. No se trata de un aprendizaje, sino de un intercambio intensivo de ideas. Es una asesoría breve de tipo diagnóstico. Permite al autor plantear dudas, poner a prueba hipótesis y, generalmente, corroborar los objetivos que tiene. Alegia, ez da filtro bat zateko zure proiektuak ez du balio, baizik eta ikusteko proiektu horren balore nagusiak nun dauden, eta gero ondo kontatu ote dituzun. Ni pasatuta nago horrelako prozesu batetik, ez Zine Euskadin, lehenago antolatu genuntzia batetik, eta eukitzea persona bat, gauza betaz dakiena, zure gioiaren gainean, baino egurra ematen, agujetak sortzen dizkizu izugarriak, baino izugarri aldatzen du gioia, ze hortara dago, baino hau zergatik esaten duzu espalin badago hemen, eta hemen, eta insistitzen dizu oso modu tensoan, eta gauzak tensatu egiten dira, gioiak tensatu egiten dira izugarri. Eta esaten du gaina, uste hori hona dela, el proceso es altamente aconsejable cuando no indispensable, esaten du, incluso para cineastas experimentados, eta proiektu hortatik, Zine Euskadiko proiektu hortatik pasa dira errementari, pasa dira Undia, pasa da Mama, pasa dira pelikula nagusi guztiak, ez da hasi berrientzako. Eta uste ondo kontatzen dula, bukaran esaten duenean, el objetivo es entusiasmar aún más al autor o a la autora con respecto a su proyecto, sin dejar de apuntar los puntos rojos que puede llegar a tener. Da, esatea, hau da zure proiektua, benetan kontatu ondo zure proiektua, eta lehenengo identifikatu zure proiektuaren muina zein dan. Ze azkenian, proiektua presentatzea da, zure proiektuaren muina ondo identifikatu edukitzea, eta ez da erresa, eta gaina ondo kontatuta edukitzea, eta ez da erresa. Eta hori da, aurten jarren dugun zera bat. Hartara, eta ez da izango obligazio, baina hartara, laguntzetara etortzen diran proiektu horiek, egon ditezen norbaitekin kontrastatuak, norbaitekin landuak, buelta asko emandakoak, eta orduan etortzen dira laguntzetara, eta pentsatzen dugu hortik, langa hori, kalidadearen langa hori pasal izango dena. Eta bukatzeko, ze komentatzen zenun, nastuta, ote dauden, ez da gititza exactamente nola jarri dizu, baina, armonizadas, con teatro, musika, etc., eta gauza diferentea diala, guk horren kontrako joera hartu dugu. Alegia, badaude laguntza batzuk
sorkuntza laguntzak ditzen diogunak. Eta horiek ondia beti nahiko sakabanatuak. Nik uste importantea dela politika kulturaletan, eta hortan egea buru belarri, legealdi hontan, gaina izan da sailburuaren eskakizun bat nik uste oso logikoa, gauzak agrupatzen. Kontatu alizateko zindian politika kulturalak modu garbiago batean eta sendoago batean, eta saiatzen gainea deialdiak izan ditezen elkarrekin aliketa koherentenak. Ez da izan deialdi bat modu batekoa, bestea beste batekoa, ze azkenean jendeare galdu egiten da, ze presentatu behar da hemen, nola dira hemen balorazioak eta besteak. Agrupatu ditzagun. Orduan, kulturaren sorkuntzan, eta saiatu gea antzeko irizpidea jartzen, egongo lirake antzerki testuak, zinema gidoiak, musika, ikertu deitzen dan deialdi bat berrikuntza arteetan eta bultzatzeko, gazte literatura, ipuinak eta eleberri laburrak eta koreografiak. Horrek uste ematen dula esparru zabal bat, zer dan sorkuntza. Eta hor, egiten egena da, sortzailei diru zuzena eman. Beste laguntzak dira produzio laguntzak. Editorei, produktorei, antzerki konpainiei edo musika taldei. Hemen da sortzeko momentua. Baina guztietan dago txip bat jarrita, nola lotu hori gero horren eginkortasunarekin. Hori gero iritsi dadin jendearen gana. Alperrik egea gu jendeari dirua ematen etxean egin dezan lan bat eta etxean geldituko balin bada. Helburua da gero hori iristea jendearen gana. Deitu jozu plaza, deitu jozu kalea, deitu jozu merkatua, baina jendearen gana iristea. Nola nahi ere, hor jarri dugun lehenengo irizpidea da guztietan aurten presentatu beharko dituztela itxuan, modu itxuan, alegia anonimo, salbota koreografiarena. Koreografian esplikatu inberrezulako zure proiektua. Koreografiak ez dauka formula bat esplikatzeko zure koreografia eta entregatu paper batean. Badaude formulak nolabait ere pentagrama bat egiteko koreografiarena, baina oso diskutiblea da. Hor, entrevistak egiten dira. Beste guztietan izango da berdin. Lehenengo fase bat anonimoa, eta bigarren fase bat behin langa bat pasa ondoren, hor aterako dira zerak, izenak. Eta bestelakoan, segituko dugu berdin, 6 adineko jendearentzako, 2 gazteentzako, horietako behin langa hori pasatutakoan 4 euskarazkoa saiatuko gara ziurtatzen, 3 emakumezkoak, eta hain dugun aldaketa bada, lehenengo fase hortan, oain arte eskatzen zen minimo bat langa zen 40%. Iu egin dugu, jarri dugu 45%. Zergatik? Azkenean eskatzen dalako, pasa berdezula, konsideratu izateko, izan berrituzu 60 puntu, izan berrituzu minimo, 60ko langa hortara iritsi berdezu. Justo pasatzen balin badezu kalidadekoa 40etan, eta espalin bazea, ibilbidea handiko persona, behar dituzu puntu guztiak. Osea, ibilbidearen puntu guztiak behar dituzu iristeko 60 hortara. Espalin bazea asko ibili dana, ez dituzu 20 puntuak irabaziko, beraz zure proiektua eroringo da. Orrun, jarri dezagun kalitatearena gorago baroratu dezagun, jarri dezagun importantzia handiago eman dezagun, gero zure eskarmentua hain handia espalin badare, iritsi alizateko 60ko langa hortara. Eta hori da, urrengo urtetarako planteatzen duguna, baina esatizut, ez ditugu berezina eta esan, egin dezagun deialdi espezifiko bat zinerako, ez egin ditzagun, agrupatu ditzagun danak sorkuntzarako deialdietan, baina bakoitzak bere komisio propio izango du. Alegia, musika baloratzen dutenak musikaria dira, gidoigintza baloratzen dutenak gidoigintzarekin harremana daukate, bakoitza dauka bere komisio espezifikoa, logikamente, bestela ez dalako posible, oso zabala dalako. Baina hori da, planteatzen egean formula. Eta horrekin lotuta, hori egiteaz gain, Zine Euskadiren bidez, trebakuntza ikastaroak egitea. Eta hori junberko dugu pilotatzen, da junberko dugu ikusten, baina horrekin alde batetik kalidadea iotzen dan, langa hori errezago pasatzen dugun, eta gero nola lortzen dugun pelikula horiek iritsi ditezen produktoren gana. Eta lehenko gunean, ez dugu hendik lotu, baina gidoigilek izaten ziguten, igual gure pitxina, gure egiten dalako urtean behin bilera bat, nun gidoigilea juten diran produktoren gana eta esplikatzen dituzten bere proiektuak, nola baitere produktoreak interesatzeko. Eta bihurtu da, kasi ritual bat, baina ez da emankorra gertatzen ari. Eta esaten zuten, igual emankorragoa da, produktorekin hitzen beharrean, realizadorekin hitzegitea. Ze hoiekin batera, hoiekin eskutik helduta, errezago jungo gera produzio bat bideratzera. Baina hori dia gauzak, elkartearekin eta hitzeiten egianak, horri bestelako bide bat ematearen. Eta nola, izugarri luzatu nahi zen, segituko dugu, barkatuko ez.